101 urte bete zituen Don Jose Miguel Barandiaranek. Bizitza luze eta oparoa. Guztiaren gainetik langile fina, eskuzabala eta gizabidez betea izan zen. 1889 urteko urtezar egunean jaio zen Ataungo San Gregorio auzoko Perunezarre baserrian, euskal kulturaren aita bezala kontsideratzen den Don Jose Miguel Barandiaran, apaiz, antropologo, etnologo eta arkeologo euskalduna. Euskal kulturaren ikertzaile garrantzitsuenetarikoa dela esatea ez da gehiegizkoa. Aurrerakoia, herrikoia, humanoa eta balorez jantzitako pertsona. Prehistorian espezializatua eta herriko mito, kontakizun eta bestelakoen maitaleneka ezina. Aurten betetzen dira 20 urte zendu zela. 20 urte hauetan ez dugu Don Jose Miguelek utzitako ondare eta legatua antzi. Horretarako jaio ziren batetik 1988an Barandiaran fundazioa, eta bestetik iaz Ataunen zabaldu zuten Barandiaran museoa. Hark hasitakoak etenik izan ez dezan. Hark hasitakoa etorkizuneko belaunaldiek ere ezagutu dezaten. Jana eta edana beharrezkoak ditugu, baina gizabidea helburu. Gabriel amak zantzen bera, etxeko atea eta zantzen bera, zuk Jose Miguel izan barrezu, orduan San Juan sagar arbologi bezalako, ez? Geroz da betego eta geroz da apalago, ez? Orduan, garbi dau gero bedere bizitza guztin ikasgaioi jarraitu zola eta oso pertsona umile zen. Euskal Herriak, nik uste dut Don Jose Miguel moduko gizonak ezin ditzakeela ahaztu. Mila 1889ko urtezar eguna zen Jose Miguel Barandiaran mundura etorri zenean. Francisco Antonio Barandiaran eta Maria Antonia Ayerberen 9. semea, kristau eta sinismen mitologikoek eragin handia zuten baserri giroan hasi zen Jose Miguel Barandiaran. Herriko eskolan jardun zuen 14 urteak bete zituen arteetan ikasi zituen lehen letrak. Gazteleraz egiten zen ordea eskolan eta Jose Miguel Barandiaran gazteari ez zitzaion arrazoi horregatik gehiegi gustatzen. 14 urte bete zituenean erabaki zuen apaiz joatea. Haren gurasoek sufritu beharko zituzten diru arazoen jakitun, Baliarraingo oharkaritzara sartu zen. Ikasle ona inondik ere eta 2 ikasturte batean aprobatuta bueltatu zen etxera. Bere bizitzako une pozgarrienetariko bat bezala gogoratzen zuen hau Jose Miguel Barandiaranek. Baliarraindik etxerako bidea etxafuegoak botaz egin zuen. Haren amak une hartan etxe kanpora atera eta sagarrez lepo beteta adarrak lurrean zituen sagarrondoa seinalatu zion esanaz. Sagarrondo horiek lezio itzela ematen digute, gero eta beteago, gero eta apalago. Ikasgai hori beti izan zuen presente Jose Miguel Barandiaranek, gizon apal eta umila izan baitzen bizitza guztian. Gasteizko seminarioan egin zituen filosofia eta teologia ikasketak eta bitartean bere kasa magisteritza ikasketak ere burutu zituen. Fisika eta geologia ikasketek erakarri zuten gehien bat eta bere kasa ikertzen hastea erabaki zuen. 1916 urtea zen Barandiaranek Aralarren 9 hilobi aurkitu zituenean. Aurkikuntzaren berri emanez, gutun bat bidali zuen Donostiako Euskal Herriaren alde aldizkarira. Garai hartako Donostiako etnografia museoko zuzendariak gutun bidez jakinarazi zion Barandiarani, hilobi haiek historia aurreko trikuharri edo dolmenak zirela. Eta Bergaran jaiotako Telesforo de Aranzadi irakaslea Aralarren antzerako monumentuak induzten ari zela eta harekin harremanetan ipintzeko esan zion. Arantzadik Oviedoko Unibertsitateko katedratiko Enrique de Egurenekin harremanetan ipintzeko esan zion, eta 1917ko udaldirako ikerketaldi bat antolatu zuten. Horrela sortu zen Arantzadi Barandiaran Eguren prehistoria ikerketa taldea, hurrengo 20 urteetan eta 1936ko gerrak betiko banandu arte, horren beste eta horren beste azterketa egin zituena. Ordurarteko lanak zaletu apalen emaitza baziren, 3 hori sortu zenetik ikerketok maila zientifiko batera eroan zituzten. Haiek aztertu zituzten esaterako Aralar mendiko trikuharriak, aizkorrikoak, Ataun burundetakoak, altzaniakoak, Entzia mendilerrokoak eta Soraluzeko elosukoak.
Baita Santimamineko kobak, Lumentza, Ermitiako eta Gipuzkoako beste koba batzuk, eta Bolinkoba eta Urtiaga Itziar. Aurkitutako tresnak beste batzuekin konparatzeko Barandiaranek bideia asko egin zituen Frantzia, Suitza, Alemania eta Austriako museoetara. Horra hor, Jose Miguel Barandiaranek bizi guztian landuko zuen atzerriarekiko loturaren sorrera. Mila 1935ean nazioarteko antropologia eta etnografia biltzar iraunkorreko kide izendatu zuten Londresen. Hurrengo urtean, 1936ean erbesteratu behar izan zuen Espainiako Gerra Zibila zela kausa, eta ia 20 urtez bizi izan zen Lapurdiko Sara herrian. Mila 1954ean hegoaldera bueltaturik, berriro ekin zion lanari Urtiagoko haitzuloan. Handik 2 urtera, 1956ean indusketak hasi zituen Arrasateko lesetxekin, eta 1960ean Aitz bitarte laugarrenean Errenterian. 1965ean Nafarroako Unibertsitatean Euskal Etnologiako katedradun izendatu zuten, eta 1972ean Bilboko Gran Enziklopedia Baska argitaletxea Barandiaranen lan guztiak argitaratzen hasi zen. 1976ko irailean Eusko Ikaskuntzako presidente izendatu zuten, eta 1989ean bere azken liburua Euskal Herriko mitoak argitaratu zuen. Madrilgo Unibertsitate Konplutensean, Euskal Herriko Unibertsitatean eta Deustuko Unibertsitatean honoris causa doktore izendatu zuten. 1981ko abenduaren 21ean hil zen, Sara etxea baserrian, bere jaioterrian. Gaur egun aipatu bezala, Barandiaran museoak eta Barandiaran fundazioak dihardute haren lan eskerga bizirik mantentzeko lanetan. Fundazioa Barandiaranek berak sortu zuen 1988ean Eusko Ikaskuntzarekin batera, eta iaz, 1910ean, Ataunen Barandiaran museoa ireki zuten. Urte askotako lanaren emaitza, haren bizitza eta lana goraipatzen dituena. Jose Miguel 1981ean hil zen, eta hil zen momentun, herrik ikusi zon bere oroitza gordetzea ezinbestekoa zela. Bai bere oroitza pertsona bezala, nahiz da lehen ez aipatu, Jose Miguel ezan bakarri zientifiko handi bat, batipat pertsona bezala ere dimisio oso zabala zon, gero komentatuko izu eta beste horren inguruko adibide pare bat. Baina, momentu hartan ja ikusten da beharrezko dela Jose Miguelen figura nolabait gordetzea. Izan zen akatio eta hintzon akatio. Eta orduan, ja udala 91ean hasten da pixka bat lan zen zeilek. Ikusten zuen bezala 2010 amaiketako prozesua oso luze izan da. Luze izan da arrazoi asko katio, azteko Ataungo udalako izan ditzazken bitarteko mugatuk dielako eta olako proiektu bat jartzeko bidelagun asko lortu barra dauzkezulako eta bidelagun aberatsak, hau da, diru eduenak, instituzio desberdinek, eta orduan pixka bat hoi dana biltze importantea zen, eta 91etik hasi zen prozesu hori 2010ean amaitu zen, ja hoi konkrezio mailak hartzen juntzen gauza da esatea zerbait nahi bezula eta gero ja hoi konkretatzen juntea, ez? Eta, konkretatu zen azkeneko 12-15 urtetan, eta, azkenen ikusi zen egoki ezala, baita aprobetxatzea bertan genduzken eraikin nolabait berezi batzuk. Hau da, 16-17 mendeko errota bat, San Gregorio oso gertu dauna da, eta eraikuntzak beak balio handia daukez, bai strukturaletik eta eraikuntza interesgarria da, eta oso txertatzen da baita, pixka bat Jose Miguelen izaerak horrelako etxe baten esan nahi gehiago dauk. Jose Miguel azteko zen oso pertsona humile zen, orduan, hartzen duzu aintzinako edifizio nolabait humil bat, eta hor Jose Miguelen figura txertatzea erresa da, eta baita aprobetxatzen duzu balion jartzeko berez balioa don eraikin bat. Orduan,
Prozesua gutxi gora bera, bagoin dela 12-15 urte ja konkretatzen juntzan pixka bat nola garatu bartzen, eta guk azken finen egin deuna da, genduzken pieza guzti horiek lotzen jun, eta azken ez zaiena, baina bai komplikatuna da, pixkat hori dana finanziatzeko bitartekoak eta bilatzen jutea, eta azkenen lortu gendun iaz irikitzea. Lehen fase bezala ikusten dugu, hemen Jose Mielen bizitza eta lana eraikin honetan adierazten die, gero beste errota txiki bat daukeu, eta han errotak beak baita balio handi daukez, zatio 18. mendeko errotarriketa dauzke, 19. mendeko zerra bat, eta bea edifizioa 16. mendekoa da, orduan beak balio bat dauke, eta han jarri ditugu adibidez mitologia, teknologiarekin relazionatutako mitoak, ez? Pixka bat esplikatzeko leku bezala jarri dugu lotuz dana, ez? Lehen aipatzen dizun euskal mitologiaren guneoi faltako litzeke, eta momentu honetan berritu dugu hemen Elizaren ondon daun eraikin bat, bikarioetxea, eta hor gustatuko litzaiguke pixka bat bai umentzako eta tailerrak eta lantzeko leku bat egokitzea. Eremu txikia eta aldi berean goxoa da Barandiaran museoa, haren bizitza eta lana azaltzen diren Ataungo txokokutuna. Dauken estruktura pixka bat erizpidea adierazten du. Alde batetik goien dauke Jose Mielen bizitza. Bizitza hortan dau bideo bat, 15 minutu ditun bideo bada. Beko Solairun bere lan eskerga pixka bat adieraztea minimokia adierazten nahi izan dugu. Honekin lotuta, ondoko eraikinen, sarrerako eraikinen daukeu dokumentazio zentro bat. Dokumentazio zentro hortan jasotzen die guk hauekeko erabili deun eta bildu den dokumentazio guztie. Orduan nahi donak, sakondu nahi donantzako, badau baita dokumentazio zentro bat, servidero batekin, eta hor sartu daikezu, dokumentu konsultatzea, bideok ikustea, audiok entzutea, zetik guk hemen jarriko gendun, jaso denuanen eguneko bata. Orduan, beste guztioi baita ikusgai dago. Orduan, pixka bat erizpide hori izan da, bere bizitza eta bere lana. Eta gero bere lana hartuz, landu beste gai batzuk. Mitologie, edo antropologie, edo arkeologie, megalitismoko atal txiki bate badauke. Orduan, pixka bat, beak intzikien gauza guzti horiek jasoz, euskal izatearen irudi bat eman nahi izan dugu baita. Museoak gainera beste irteera anitz proposatzen dizkio bisitariari. Museoen kontzeptu zabalagoa da. Hau da, guk museoedatuaren kontzeptu hartzen dugu eta museoedatuak esan nahi do, hau gune bezala hartuz, ezagutu eta ikusteko lekuk bai ataun eta bai aralar magal guztin da arela. Zatio, hemen aipatzen dien megalito guztik, benetezko bertan daude, hemen goien daude. Eta baserri batea jotentzea eta oraindik ikusten dituzu adibidez elorri zurikin indako gurutzeek eta orduan hau da lotu diken da, pixka bat gure herrekin eman dezakena, guk hemen diken duguna da pixka bat zematen don adieraztea eta gero hoi ikusi dezakezu herrin eta aralarri ingurun ibiliz eta paseatuz. Orduan museoa da ez da bakarrik kokagune hau, kokagune honek pixka bat kontestualizatuko du, baina pixka bat asko zabalagoa da. Museo honen helburu nagusitako bat, noski bere figura esplikatzea da, zati Jose Miel guretzako oso pertsona importanta izan da, bai herriako, baina bai Euskal Herri osoako, justu hoi dana ikeko kapazitatea izan zolako, eta hor lortzen dugu pixka bat, horrekin nahiko genuke pixka bat, Jose Mielen emaitza hoiekin jarraitzea kate horrekin. Gure herri izaera horren katearekin. Soilik gelditzen zitzaiola, Barandiaranek bere apaiz izateko deiera berriz planteatu zuen. Museo honen helburutako bada katea ez dela eten. Azken finean, guk eukideu ahozko transmisio bat, urtetan zehar egiten jundana, iritsi gea momentu batea zeinetan mundu globalizatu honek bai komunikabidekin eta pixka bat arriskun jarri duen, eta lehen zutono nahitonak eta monak kontatzen zizkiguten ipui horiek jarrikin behar dute. Horiek ezagutu imarri. Gure kultura ze izan behar den jakin imarri. Etorkizuneko belaunaldik eta ikusi behar du benetan zerbait berezi egala, zerbait diferentea egala. Ez hobea eta ez okarrago, bai zerbait diferentea egala herri bezala.
Eta horrek importantzia dauke, eta hori adierazin behar da. Hain justu Don Jose Miguel jaio zen garaian, herriko giroan istorio mitiko eta magikoak bizirik zirauten. Jose Miguel Barandiaranek mito eta ohitura zaharrez betetako kristau giroan igaro zuen bere haurtzaroa, eta horrek eragin handia izan zuen harengan. Ataunen oraindik orain ere, istorio hauek guztiak gordetzeko lanean dihardute. Beste zati bat zeuken, eta zatia izan Euskal Mitologiaren museoa jartzea. Eta museo izan, oda, urrungo fase baten eraikiko dana, hor pixka bat aztertu nahi da mitologia ez bakarrik alde ludikotik, ez bakarrik ipuin bat eta ez baizik eta ipuin horrek zesan nahi da. Azken finen mitologia da gure arbasok naturarekin zituen harreman horiek espresatzeko modu bat. Eta hor adibidez, San Marten Txiki mitoa oso berezi da aztertu onden ikusten delako mito germaniko bat dela. Eta mito germaniko horren barrun, San Marten Txiki nolabait Tor izango litzeke. Germaniako mitologiko Tor izango litzeke, eta badirudi datorrela 4.000 urteko aintzinatasun edola, eta ari dela deskribatzen paleolitikoa eta neolitikoaren arteko transizio hortan zeuden, komunia desberdin artean zeuden harremanak, ez? Orduan kontutan izan behar dugu, ahoz transmititu den mito bat izan lehikela, orain dela 4.000 urte sortutakoa, ez? Eta gaina oso lokala da, oso hemengoa da. Ez da hor pixka deskribatzen da, nola San Martin Txikik, gentilei, garie, ereikeko sekretoa kendu zien, eta horrek dituen implikazioak egin. Azken finen baita, ipui teknologiko bat analogia esateko, zati garai baten nekazaritza, teknologia punta zen, ez? Gaur egun I+D-ko enpresak eta dienak, garai hartan gauza gaur egun sinplegok dienak dien, baina baita ere importantea zen, ez? Eta orduan nahi genituen pixka bat implikazio guzti horiek ere esplikatu. Adibidez, beste adibide bada, Polifemo, greziar mitologiko Polifemo, begibakarra, torto, hoi azaltzen den ipui pare bat ere baditugu ataunen, ez? Orduan, hor badaude baita relazioak, ez? Beste herri batzutako mitologiak nola txertatzen dien Euskal Herriko mitologian, eta ze harreman zeren baita garai hartan ere herrien arten, eta hor, konklusiok demostratzea oso zaila da, konklusiok ateatzea zaila da, baina ikusten da badaudela lotura batzuk. Ez museoan ikusten da oso grabazio interesgarri bat da, ez dakit ikusi ez zuen hemen zeon proiekzioi. Proiekzioi da 1928 grabatutakoa, ja grabatzek 1928 Jose Miguelek grabatzek ja esan nahi diguze pertsona mota zen, zeukela etorkizunea behidako eta teknologi berrin erabilerarako gaitasun bat, eta ikusi zola, hortik zihoztela gauzak. Zatik gaur egun bideokamera bat etxen izatea nahiko gauza normala da, baina 1928 eozinak ez zeuken bideokamera bat. Orduan, alde batetiko eta gero bestetik grabatzen ditunak, ez? Zuk hor ikusten dituzun gauzak, esaten dizute eta ondala, guain dela 80 urte, eta sinistea zaila ikintzazu. Zatik ikusten dituzu oso gauza bitxik, ez? Bai, tradizio aldetik, batzuk egiten di guain diore, badibidez gatzakin, karatxok eta azaleko gaixotasunek kentzea, eta hoi guain diore leku batzutan oitura daikia. Baina hor azaltzen din beste gauza asko, adibidez adurrekin, kandelekin ekia pertsonan irudi eta horri zu ematea, edo hor ume bati aizaionen, horko azaltzen den baserritarra aizaio zaintiratu basenatzen, galtzerti bat gainen jarrita eta ue josiz, psikomagiako akto bat da. Hoi azken finen, gaur egun ikusten duzu National Geographiceko dokumental baten Afrikak herrin gertatzen dela, eta sinisten duzu, baina guain dela 80 urte hori hemen egiten gendun. Orduan, justu oso momentu kritiko baten gare, ez? Justu aldaketa guztioi badator, 20. mendek izan ditun bilakaera guztioiek badatoz, gure kulturalen aldaketaren abiadura areagotzea bat badator, zatik konturatzen baldin mazate bai teknologikoki, baina baita kultura eta balore aldetik ere azkeneko urtetan aldaketa askota oso azkar eman eta geroz azkarrago dihozte. Eta justu bilatzen du mundu hoi, euskal mundu ahozkotasunek asko zutabetzen duen mundu hoi, eta hoi askatu ikendo galtzetio, hoi nolabait salbatu ikendo, ez? Orduan, garrantzien dio Jose Migueleken aldetik hor dau, ez? Pixkat, berai esker, nagusiki eta gero beste batzui esker noski, lortzen dela galtzeak zuen mundu guztioi gaur egunera ekartzea. Horiek ikusteko bada, Don Jose Miguelen jaioterrira hurbiltzea besterik ez duzue. Han eta hura jaio zen San Gregorio auzoan, 16. mendeko errota zaharberrituan, euskal kulturaren aita izan zen Barandiaranengandik gertuago sentituko duzue zuen burua.
Barandiaran museotik Barandiaran fundaziora egingo dugu saltoa datozen minutuetan. Nork ez du ezagutzen Ataungo Sara etxea. Lapurdiko Sara herrian erbesteratuta eman zituen 20 urteak gogora ekartzen dituen etxe dotorea. Pertsiana gorriek berehala garamatzate iparraldeko herrietara. Egun Barandiaran fundazioarena da baserria. Han egiten dituzte fundazioko bilerak eta eurena da etxea mantentzeko ardura. Esan dugu gaur egun Don Jose Miguel Barandiaranen lana eta bizitza gorde eta zabaltzeko ardura duela Barandiaran fundazioak. Baina nola sortu zen eta zer da zehazki Barandiaran fundazioa? Fundazioa Don Jose Miguelen beraren ideia bat izan zen. Zuzen berak ikusi zuenean bere bizitzaren bukaera iristen ari zela nolabait konturatu zen bere legatua, bere ondarea, bere lana, bere obra, bere esanari nolabait eite edo eman behar zitzaiola, eta babesa. Babesa bera desagertzen zenean nolabait jarraitu ahal izateko bere obrarekin eta bere obra nolabait edatuz eta divulgatuz. Eta inork modu txarrean sartu ez ezan eskua bere obra. Garai hartan Eusko Ikaskuntzako lehendakaria zen Don Jose Miguel Barandiaran eta hala Eusko Ikaskuntzaren eta bere artean sortu zuen fundazioa. Denborarekin beste patrono batzuk gehitu zaizkio fundazioari eta gaur egun Eusko Jaurlaritza, Nafarroako gobernua eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiak ere badira fundazioaren babesleak. Fundazioaren helburuak Don Jose Miguel Barandiaranen bizitza, pentsamendua eta zientzia eta kulturari egindako ekarpena aztertzea eta haren obra eremu guztietan zabaltzea dira bereziki. Argitaratuta dagoena zein argitaratzeko dagoena ere biltzea. Don Jose Miguel lana, zati handi bat argitaratua dago, ezaguna da, baina beste zati handi bat oraindik argitaratu gabe dago, edo geratzen da. Eta zati bat ezaguna da, dakigulako zein den, baina egon daiteke ere hor nonbait barreiatuta Don Jose Miguelek eginda, baina guk ere oraindik ezagutzen ez duguna. Orduan fundazioaren helburuetan helbururik nagusiena hori zera. Nolabait bildu egin behar dugula Don Jose Miguelek berak egindako lana. Biltzea da helburu bat, gero beste bada babestea, beste bat divulgatzea eta nolabait baita ere ez bakarrik ondare materialari dagokionez, hori xamurrena da, izan ere hor daude idazkiak, hor daude liburuak, hor daude argazkiak, hor daude eta bar. Baizi baita bere baloreak. Izan ere Don Jose Miguelek jorratu zituen baloreak. Don Jose Miguel Barandiaranek egin eta ikertutako ia guztia dago argitaratuta, baina bada haren izatea oso ongi islatzen duen eta oraindik argitara eman gabe dagoen lan bat. Haren egunerokoa alegia. Don Jose Miguelek egin zuen gauza polit bat izan zen egunero idazten zuela bere egunerokoa. Eta fundazioak azkenengo urteotan eraman du olako linea bat, lanlerro bat, hain zuzen egunkari horietan, bere diario horietan idazten zuena argitaratzen hasi zen dela 9 bat urte. Argitaratu dira 1955 arte, 1955 arte, 1957 edo hasita. Orain arte, liburu ikaragarri politxak dira, ematen dute hain zuzen Don Jose Miguelen faceta ez ezagun bat, uste dut, eta nik aholkatu egiten dut liburu horiek irakurtzea, benetan Don Jose Miguelen irudia eta persona behar den bezala ezagutzeko. Eta orain eskuartean daukagu 55etik aurrera, eta kuriosoa edo, orain datozen zatiak gehienak denak ez esatearen euskaraz datoz. Orduan hor badau ere beste altxorri ikaragarria, izan ere ez bakarrik dago hor ideariun hori, baizik eta Don Jose Miguelek antropologian, etnografian egiten zuen lanaren laburpen bat agertzen da hor euskaraz, eta baita ere ez hori bakarri, baizik eta linguistikoki ere oso interesantea da, inork ez bai zuen orduantxe egiten lan hori
arlo egiten antropologiaren edo arkeologian edo zera, euskeraz, ezta. Eta orduan bera ere izan zen nolabait pionero alde horretikan eta datozen urteotan ekingo diogu, ekin diogu dagoeneko, baina datozen urteotan poliki argitaratzen joango gara Don Jose Miguel diario hauek euskarazkoak. Lan gehienak publikatuta daude beraz, eta behin eguneroko argitaratzen dutenean, haren obra digitalizatzea izango da fundazioaren helburuetako bat. Beste bat, eta nagusiena, Barandiaranen lanaren zabalkunde lana egoki egitea. Fundazioak orain arte irradiatu duen ezagutza, ezagupidetza, izena, ospea oso txikia izan da. Don Jose Miguelen inguruan dabilen jendea jakin badaki hau existitzen denik. Baina nik ez dut uste oraindik beste urrats hori eman denik. Baina fundazioaren aldetik. Nik uste dut ez dugula behar den bezala divulgatu helburu gisa hartu dugun edo gisa fundazioak duen zera ez da, esparru horretan. Ez dut uste eman dugunik behar den bezalako urrats hori ez da. 2011-2014 egin dugun plan estrategikoan hain zuzen horixe heldu nahi dugu, horri ekin nahi diogu behar den bezala divulgatzea. Hain zuzen aurten 20 urte betetzen dira Don Jose Miguel hil zela, ez da, nik uste dut, aprobetxatu behar dugula, nahiz eta, zifra borrobila da, eta, aitzakia hartuta, nik uste dut aprobetxatu behar dugula, beste urrats horrekin hasteko. Bestetik, garrantzitsuak dira fundazioak Don Jose Miguel Barandiaranek zabaldutako bidea oinarri bultzatu eta bultzatzen dituen proiektuak. Burdinaroa, historia aurreko asentamentuak eta euren kultura eta ohiturak, mitologia, erromatarrak, euskal etnografiarekin, arkeologiarekin, mitologiarekin eta antropologiarekin lotura duten ikerketak egin eta argitaratzeko bekak ematen dituzte urtero. Guk ditugun helburuetan ez dugu inundik ere nahi Don Jose Miguelen zutabea, Don Jose Miguelek berak adierazten zutabetik kanpo lanik egin. Ez dugu hori egin nahi, porque hortarako badaude beste erakunde batzuk. Guk nahi duguna da, leitmotiv Don Jose Miguel bera hartuta, bere inguruan irradiatu daitekeen lana. Baina lehen aipatu duan bezala, ondare materiala eta inmateriala, baina Don Jose Miguelen materiala eta inmateriala. Hau da, Don Jose Miguel da ardatz nagusi. Orduan, fundazioak ematen duen beka Don Jose Miguel Barandiaran beka da hain zuzen Don Jose Miguelek bere garaian jorratutako gai horren inguruko lanak egiteko edo azterketak edo ikerketak egiteko. Don Jose Miguel Barandiaranek Euskal Herriko historian txoko kuttunenetariko bat gordeko duela zalantzarik ez. Euskal Herriko historian gizatalde desberdinen asentamentuak, ohiturak, jokabidea, joanetorriak eta abar aztertzen aitzindari izan da Don Jose Miguel Barandiaran. Hark hasitakoa jarraituko duenik bada gaur egun, baina zaila izango da Don Jose Miguelek iritsi zuen pertsona eta ikerlari mailara iristea. Gizon osoa baitzen, gizon txiki baina handia, gizatasunez eta jakintzaz betea. Etzan, oso pertsona ospetsu azkarra aislatuta bizitzana, baizik eta bere interrelazioa herrikin oso sakona zan herriko bat gehiago. Azken menden Euskal Herrian izan dugun zientifiko garrantzitsuenetako izan dara, ez? Bersoak nahi dizkiot norbaiti ipini, eta bere lana den saritzat eskaini. Merezi dituela seguro nago ni, jakin nahi badezue esango dut zeini. Ataungo Jose Miguel Barandiarani. Gai bezala bera det nik erabakia,
Goierritar naizenez badeta itzakia, bera aipatzea da ustez egokia, ia aurkitzen dedan behar den tokian, ondratzeko ataungo hangoiko txikia. Nork ez du entzun izan beraren izena, jakinduri munduan goren dabilena. Aztertu du sakonki euskal aztarrena, Euskal Herria eta bere izate dena, munduaren aurrean azaldu duena. Zure lana dudatan ez du jarri inor, zer balioa duen badaki edonor. Geure izakerataz kezkati gaudenok, Euskal Herriak eta Euskaldun geranok, Jose Miguel izor bat badiogu denok. Aztertu dezu sakon Euskal Harrobia, eta argitaratu hainbat teoria. Herri honek naiz izan galtzeko zoria, zure bidez gugana garbi dator ia, milioikada urteak duten historia. Lehenbizi apaiz gintzan eta gero maixu, lanari eskenita zabiltza betizu. Bizi bakarra eta hainbeste zerbitzu, zure ganatu dira amaika jakintzu. Zer balio daukazun zeuk ere ez dakizu. Herria ohartu da azkenik zurekin, omenaldiak egin dizkizu behinekin. Herriko seme kutxun hautatuta egin, ataunek ere hartu dezake atsegin, zure bigarren ama izatearekin. Euskaldun garbiatan sortzez ataundarra, gizon txikia bainan talentuz azkarra. Zure lana ordaintzen degu zail xamarra, agurta zorionak arbaso zarra, sekula itzaliko etzeran izarra.